Igor Emerekin gaude gaur, berak sortutako bertze batzuen laguntzarekin ere, sortutako plataformaz arituko gara, bi on bi plataformaz, oraintxe bertan, azken ukituak ematen ari dira, eta, bere inguruan arituko gara gaur berarekin. Kaixo, Igor? Kaixo, zemuz. Ongi, eta zu? Ondo esanako. Aipatu dugu, ez, bi on bi plataforma sortu duzuela, erran dezakegu, kirola maite duten eskualdeko jendearentzat zuzendutako plataforma edo aplikazio bat izanen dela, ez? Webgune bat edo... Bai, hori da, plataforma digitala, kirola maite dutenentzat, kirola edo jarduera fisikoa egituko aukera daukatenentzat, hori da, mundu guztiarentzat, eta gero baita gure baiara, gure lurraldea maite duenarentzat ere. Da, beste modu bat gure daukagun guztia hemen asko dela ezagutzeko edo berrezagutzeko, ze azkenean baitugu hainbat eskaintza nik ez nitunak ezagutzen eta proiektu honekin hasi nintzenean ezagutu nitunak eta benetan pena merezi dutenak. Eta azkenean da bertako jenderi zein kanpotik etortzen jende guztiari, azkenean turista asko etortzen dira hurbiltzeire Euskal Herria eta gure kasuan Bidasoaldera, eta berai eskaintza hori eskura jartzea. Hau da, kirol inguruan ditugu klub pila bat, elkarte pila bat, kirol zerbitzuak edo kirolan inguruko zerbitzu asko eskaintzen duten enpresa pilo bat ere, gero bertako udaletxeek ere ekimen pilo bat dauzkate kirolaren inguruan, eta guk nahi dugunak bi on biren bitartez da hori indartu, eta hori errazago izatea jendearentzat ezagutzea eta ekimen horietan parte hartzea ere. Eta ze berezitasun edo ze aurkituko dute erabiltzaileek bertan, plataforma horretan? Alde batetik bionbi.eus daukagu, bionbi.eusen bionbi zer den azaltzen da, eta hemen dauzkagun aukera guztiak ezagutzeko parada bertako webgune hortan daukagu, bionbi.eusen, eta bionbi.eusetik bionbi.com plataformara sar gaitezke. Eta bionbi plataforman hor norberak aurkituko du esandakoa, hemen daukagun eskaintza guztia, eta gero batez ere garrantzitsuna da azkenean plataforma sozial bat dela, eta horren bitartez ere klubekin, beste pertsonekin sinergiak sortzeko aukera izango dutela erabiltzaileek. Eta guk azkenen finean hori nahi dugu, zuk, nik, Josebak edo Erdek gurekin dagoen hemen, azkenean norberak nahi duena aurkitzea ongi sentitzeko, baina batez ere kirolaren bitartez. Eta gero guzti hori partekatzeko aukera izatea ere. Ze hori da azkenean garrantzitsuena, eta horrela aberatsagoa izango da gure plataforma, eta batez ere jendearentzat errazago izango da. Nahi duen kirol jarduera aurkitzeko para izango du modu horretan. Alde batetik, uste dut, hemen eskualdeko klub, kirol elkarte guztiek, beraien hitzorduak jartzeko aukera izanen dutela, baita beraien informazioa ere. Eta bertze aldetik, bertze moduko edo kirolaren inguruko ere, bertze ekitaldi batzuk ere bertan jartzeko aukera egonen dela, ez? Eta horretarako, uste dut, harremanetan zaudetela, aipatu duzun bezala, eskualdeko klubekin, kirol elkartekin, udaletxekin eta, beraien kabuz ere jartzeko horri informazioa, ez? Aukera izanen dute. Nola egin dezakete, ez, klubak eta hori agertzeko hor? Hasiera batetan gu hor laguntzeko prest egongo gara eta beraien ondoan egongo gara lehenengo urrats horiek emateko, eta baina oso erraza izango da azkenean beraien profila sortzea, beraien informazio guztia hor sartzea, eta helburua da beraiek informazio guzti hori partekatzea eta jendearentzat benetan irisgarria izatea eta erraza aurkitzea. Eta hortik aurrera, beraien informazioa hor sartuta, antolatzen dituzten txapelketa guztiak, antolatzen dituzten ekimen guztiak, ekitaldiak, bertan azaltzea, baina beraiek
bizpahiru urratsekin bakarrik sortu alizateko eta partekatu alizateko. Sare sozial bat bezala funtzionatzen du, baina kasu honetan da kirolaren sare soziala. Eta nahi duguna da, jendeak lehendabizi ezagutu dezan bion bizer den, eta gero beraien esperientziak partekatzea eta klubekin ere partekatu izatea. Eta azkenean urrats erraixekin, gaur egun behar dugun guztia eskura daukagu bi urratsetan eta nik uste hor dagoela gakoa, eta hortan ari gara lan egiten. Garatu dugu dagoeneko plataforma, gabiltza zuk esan bezala leheno azken ukitu horiek ematen, eta klubekin eta gero erakunde publikoekin ere hizketan gabiltza, gure plataforma aurkezten, gure plataformaren potentzia guztia ere erakusten, eta egia esan erantzun polita izan dugu orain arte, eta espero ezagun hemendik aurrera ere. Batez ere gaur egun gauzarik garrantzitsuena edo garrantzitsuena egiteko bat daukaguna bizi izan dugunaren ondoren, pandemiarekin bizi izan dugun egoeraren ondoren da norberak ongi sentitzeko beharra daukala. Eta ongi sentitzeko hori oso pertsona da. Zure ondo sentitzeko zuk badakizun zer egin baduzun, nik badakit zer behar duten hori egiteko, baina askotan da kirolaren eta jarduera fisikoaren bitartez. Eta esperientzia hori, kirol jarduera bat egiten esperientzia hobetzen baduzu edo erraixa bada egiten eta benetan gero erakargarria bada, hor dago gakoa norberak gero ongi sentitzeko. Eta bilatzen duguna da bide hori bilatzetik aurkitzeraino motxa izatea, laburra izatea. Eta hortan edo zalanean. Hori da zuen helburuetako bat hain zuzen ere, ez? Honekin bizitza osasuntsu bat sustatzea, ez? Hemen inguruko jendearen artean, ez? Eta hori ere da plataformak duen helburuetako bat. Bai, eta ongizatearen sustapena hori da laburbiltzeko, hori esan dezakegu dela, eta horrexegatik iaz antolatu genuen ere bion biren bitartez, antolatu genuen Fikoban kirol jardunaldia, ongizatea, kirola eta osasunaren inguruko hitzaldiekin eta bar, eta mai inguruekin, eta hori da behar duguna. Eta eragile guztiak bertan egotea, ze kirola eta ongizatearen inguruan eragile pila daude, ez bakarrik kirol eragileak. Erakunde publikoak hor daude, baina osasun munduan ere askok, hasten dira geroz eta gehiago, kirola eskaintzen, edo ez pilula, kirolaren pilula eskaintzen. Azkenean, hori saiatzen gara, eragile guztiak bertan sartzen, eta turismo eragileak adibidez ere, beraiek beste turismo iraunkor bat eskaintzea. Turismo iraunkor bat zer da, adibidez pertsonentzat osasuntsua izaten den turismo bat bultzatzea. Eta zorionez, hemen aukera asko dauzkagu turismoaz eta gure lurraldeaz gozatzeko, eta saiatzen gara da beti kirolaren bitartez eta ongizatearen bitartez turismo onago bat ematen. Gainera, bertze helburuetako bat ere izan daiteke, Irun, Hondarribia, Hendaia eta uste dut Bortzirietako zeinbat herrietako, ez? Kirolariak, herritarrak, ez? Bateratzea eta denak elkarrekin eta eskaintza guzti hori leku berean edukitzea, ez? Eta hori saiatu egin baita erakusten kirol jardunaldi horretan zenbat enbaxadore dauzkagun gure lurralde honetan, gure Bidasoa lurralde honetan. Ez bakarrik kirol egin enbaxadoreak, ze hor goi mailako kirolari ospetsua dauzkagu hemen, baina gero beste hainbat arlotan baita jende benetan garrantzitsua eta importantea daukagu, eta egia esan asko egiten dutenak gure lurraldea bultzatzeko. Eta hori ere, sare hori nahi dugu kanporatera, eta baita jendeak jakinezan, enbaxadore sare potente bat daukagula, eta beraiek ere gure
edo guk hobeto esan da, edo Bionbik beraien babesa ere lortu du. Eta azken finean bilatzen ari direna da norberaren ongizatea eta hortan uste dute lan egiten ari girela orokorrean, baina gehiago egin daitekela eta gure bultza hori saiatzen ematen ari gara. Hori esanez, hemen Bidasoaldean azkenean pertsona oso potenteak eta interesgarriak dauzkagula hori lortzeko. Eta, azkenik, erabiltzaileen kasuan plataforma honek erabiltzaileak beharko ditu, eta erabiltzaile moduan informazio hori jasotzeko eta kirol hitzorduez eta informatua egoteko zer egin behar da? Nola eman dezakete izena edo zer egin behar da? Da bionbi.comen sartu, hori besterik ez egin, eta hor zure datuak eman, eta hortik aurrera ja zure profila aukiko duzu. Hortik aurrera, sare sozialean egon ostean, bertan egonda, hor aurkitu dituzu beste erabiltzaileek partekatzen dutena, beste erabiltzaileek ez dira bakarrik zu eta ni, baizik eta klubek, beste kirol edo kirolaren inguruko zerbitzuak eskaintzen duten enpresek ere, eragile publikoak ere eskaintzen dutena, eta azkenean hor helburua da bertan egonda dena aurkituko duzula, eta gero zuk ere partekatzeko aukera, edo zuk ere nahi baduzu igande goiz batez korrikaitera joan, multzo txiki bat zuk antolatu, ekitaldi txiki bat zuk antolatu, gero desagertuko dena, iganderako delako besterik ez, baina zu gonbidatuz nahi duzun jendea, bai bertan daudenak, zein kanpoko edo saretik kanpo daudenak ere. Eta horrela garatuko dugu eta aberastuko dugu Bionbi, hori da helburua. Ederki, Igor, mila esker raudena partekatzeagatik gurekin, eta ikusiko dugu zeintzuk diren zuen proiektu berri honen fruituak, eta zorte hon. Laster berri gehiago izango dituzten seguru. Ederki. Mila esker. Zuri.